Euskal Herria Irratian kultur arloa. Kultur arloa aldizkaria da, hitzezko aldizkaria, irratiari doakionezkero. Eusko ikaskuntza eta Euskal Herria Irratia elkarlanean kultur arloan. Ondarea kultura da, kulturaren arlo bat. Bizimodua eta aurrerapen teknikoak ala baitira, gizakumen beharretarako eginiko aurrerabideak, beharrei eta komenigarritasunei emandako erantzunak, une jakin batean emanak, denboraldi batean erabiliak gerora bazterrutziak. Ondarearen atal bat garraiobideak dira. Hemen Nafarroan izan ditugun trenbideak, horietako bat Iratikoa, Iratiko trena. Izen hori hartua zuen trenak, ez noski etzen Irati oianeraino iristen, baina egiten zuen bidearen zati bat Irati ugaldiaren ertzetik, Agoiztik Zangozaraino, tartean Ilunberri zuela. Baina Iratiko oianetik iristen zen eta Irati ugaldian zehar enborrak, egurra, eta egur hori garraiatzeko egina zein hein handi batean trena. Baina etzen horretan bakarrik gelditu, izan ere Agoiztik Iruñeraino edo Iruñetik Agoitzeraino ere joaten baitzen, azken batean Iruña, Agoitz, Ilunberri eta Zangoza lotzen zituen. Jakingarri asko ditu tren honek alde batetik elektrikaz mugitzen zen lehendabizikoa izan zelako. Duela 50 bat urte pasa gelditu zen azken aldiz bere bidaia orduan egin zuen azken aldikoz. Izan ziren azken bidaiura egin zutenak ohartun bere garrantziaz orduko gazte haiek argazkiak eta ere egin zituzten. Argazki hoiek eta beste gehiago ere, Iratiko trenarekin zerikusia duten beste agiri asko, hoiek denak bildu eta Uraulbeitiko artidan gordeko dituzte. Eusko ikaskuntzarekin izenpetu dute elkarlan hitzarmena eta horrek laguntza emanen du horretarako. Azalpenak Garazi López de Etxezarretak. 2006ko urte hasieran sinatu genuen lankidetza hitzarmen bat Uraulbeitiko udalarekin, halakoak egiten dira 1994 urtetik Euskal Herriko beste udal batzurekin ere, eta hitzarmen hori sinatu eta lehenengo ekimen edo lehenengo nahia izan zen Iratiko trenaren inguruko ikerketa sakon bat egitea. Horrela izan, Fernando Ugalde ikerlaria dokumentazioak biltzen, jendeari elkarrizketak egiten, argazkiak biltzen, eta gaur aurkeztu duguna izan da lan horren fruitua. Hala ere, esan beharra dago, lan hori bizirik dagoela eta aurrera ere osatzen joango dela noski. Beraz, ze lan den aurkeztu duzuena? Lana bera da, Iratiko trenaren historia biltzen duen fondo dokumental bat. Alde batetik, jasotzen du trenaren historia, noren ekimena izan zen tren hura, hain zuzen ere Europan bigarren tren elektrikoa izan zena martxan jartzeko edo ze pertsona izan zen hura abian jarri zuena, eta pixka bat ze rekorrido zuen, ze tarifa, ze prezio, ze gora bera izan ziren inguruko udalekin, eta bar, eta bukatzeko bilketa lan guztiontan jaso diran dokumentu gehienak transkribatu dira eta bata bestearen jarraian kronologikoki kolokatu nolabait historiaren logika hori jarraitu ahal izateko. Eta bukatzeko horri gehitu zaio argazki fondo garrantzitsu bat 120 argazkitik gora jasotzen edo biltzen dituena. Uste dut alde batetik nabarmendu behar dela Uraulbeitiko udalak bere gain hartu duela Iratiko trenaren inguruko ikerketa bat egiteko ardura, baina inondik inora Uraulbeiti baino haratiago dijoan lan bat dela, eta hain zuzen ere Iruña Zangotzarekin lotu zuen tren bat izan zela eta Pirineotik ateratzen zen, basotik ateratzen zen egur guztiari irtenbide komertzial bat emateko aukera edo bidea egin zuela. Orduan nik uste dut
zonalde guztiarentzako oso garrantzitsua izan zala, eta Urrauleko udala gaur egun, apostu majoa egin duela ardura hori bere gain hartuaz. Baina tren ura esan duzu eurra garraiatzeko, baina bidaiarientzat ere zen. Nik uste bi aspektu horiek dituela alde batetik, segurazki ekimena bera ere, ekonomikoki egurrari irteera bat emateko idearekin sortua izango dela, baina inondik inora herritarren garraioa edo herritarrak batetik bestera moitzeko aukera eman zuela. Orduan komunikabide paregabea izan zala, zonalde hortako jendeak beraiek bai Iruñara eta beste herri batzutara joan ahal izateko, eta beraien etxeko janak, beraien nekazaritzan eta sortzen zituzten, ateratzen zituzten gauzak saldu ahal izateko eta uste dut gauza politiak badaudelako adibidez trenaren azkenengo bidaiako txartela adibidez, eta argazkiak nola joan ziren tren horren azkenengo bidaian ibiltzeko lehiatilan txartela erosten nola ari diran. Ez du bestelako agian balio sentimentala batez ere, baino egontzala jende bat bazekiena tren horrek ibiltzeari utziko ziola eta garrantzia ematen ziona bere historiari eta zonari ekarri ziona. Agiriak hortxe oin goz bildu eta bildutakoa gorde artiedan egin dute. Gerora ez dakit ze asmo ego liteken, horiek jendeen aurrean ikusteko moduan jarri edo ez, baina trenaren hildotik jarritu neluketen nunbait lani. Bai, hasteko bilketa lau eginda, horrekin batera beraiek ja ari ziren lanean trenaren ibilbidea bia berde edo errekuperatzeko asmoarekin. Orduan hortan ari dira, beraz bideari berari emango diote bestelako balio bat eta bestelako erabilera bat, pixka bat turismoa eta potentziatuaz, eta fondoa bera momentuz udalean egongo da depositatuta, beraz nahi duenak bertara jo eta ikusi ahal izango du, eta asmoak, baina ezin esan zehaztuta daudenik oraindik, gutxienez internet bidez dokumentazio guzti hori aksesible egitea jendearentzako. Iratiko trenari buruzko agiritegia Artiedan gelditu da bildua. Eta horre diren agiri eta baita argazkiak ere ikus litezke disko batean, diskoa editatu dute. Esan dugu, Urraulbeitiko udalak izenpetu duela lan hitzarmena Eusko Ikaskuntzarekin, da erakunde honetan hain zuzen, udalekin harremanak eta hitzarmenak egiteko ardura hartua duena Garazi López de Etxezarreta da. Eusko Ikaskuntza 1984 urtean hasi zen udalekin halako harreman berezi batzuk ezartzen hitzarmen orokor baten bidez, ez da forma edo hitzarmenaren bidez ematen zaio elkarlan honi. Helburu nagusia hasteko udalen babesa ere Eusko Ikaskuntzak elkarte kultural bezala izatea, ez beste administrazioena duen bezala udalen babesa gertuagoko babes hori ere izatea, eta Eusko Ikaskuntzak udalei eskaintzen diena babes horren trukean nolabait esatearren bere gaitasuna kulturgaietan ekimenak aurrera eramateko laguntza eskaintzea aldera eta bar. Ez ezen dugu, hitzarmen orokor bat, baina gero konkrezioa zehaztapenak, zer, herri bakoitzak eta baina ez dakit, herrietan gehien bat nondik nola jotzen duten edo, zer probitxo ateratzen zaion konbenio horre. Konbenio horre baitan, Nafarroko kasua hartuko bagenu, jakintza zuela Euskal Herri osoan ditugula hitzarmenak, 82 udalekin ari gerala lanean Euskal Herri osoan, da Nafarroan 12 ditugu. Adibide bezala, ze gauza motari gera egiten beste herri batzurekin. Berako udalarekin argazki artxibo digitala sortu dugu. Herritarrek ekarri dituzte beraien argazkiak eta guk digitalizatu ditugu eta datu base batean eskuragarri jarri eta interneten hor daude jende guztiak ikusi ditzan. Lesakako kasuan adibidez, beraien tradizio musikala kontutan hartuta, musika bilketa lan bat eginda, baita ere Olentzerori buruzko jardunaldi batzuk eta argitalpen bat berriki aurkeztuko deguna hil honen bukaera aldera.
Beste lako lanak asko egiten duguna izaten dira ikerketak, edonolako gai hartuta ikerketak eta argitalpenak. Eta gu saiatzen gera gure bazkideen artean jende egokia bilatzen lan horiei kalitate zientifiko egokia eman ahal izateko. Nafarroan esan dugu, multzo bat, sorta bat badagoela, gehiagorekin egiteko, harremana edo, hola epe laburrian, hiriburua ez dugu ikusten, horretik galetzen dute. Ez, hiriburuarekin ez dugu, bere garaian harremanak izan ditugu eta aurten hain zuzen ere antzerki emanaldi bat eskainiko dugu, baina ez da hitzarmenik gauzatu forma honetan, baina nolabaiteko harremana eta elkarlana ezin esan ez dagoenik. Nafarroako udalekin burututako lanekin jarraituaz beste adibide batzuk emango dizkizuet. Altsasuko kasuan adibidez, emakumei buruzko ikerketa interesgarri bat egin genuen eta Eusko Ikaskuntzaren lankidetzan bilduman argitaratu. Bestalde, Baztango udalarekin dokumentazio bilketa bat egin dugu herriko historiari buruzkoa. Pixka bat, beraien artxibotik dauden beste artxibo batzutan, beraiei buruzko ze dokumentazio mota zegoen jakin ahal izateko, geroragien ikerketa historiko sakonak eta egin ahal izateko. Lizarrako udalarekin, eta kasu hau bereziki interesgarria da, Lizarra eta Antzuolako udalarekin elkarlanean Alfonso Ugarte musikariari buruzko biografia ari gera lantzen. Jaio Antzuolan eta profesionalki Lizarran bizi izandakoa. Eta, kasu honetan, A3 bandas esango genukena, bi udal eta Eusko Ikaskuntzaren arteko elkarlana. Bestalde, Aibarrekin ere badegu hitzarmena, oraindik ez da gauzatu ekintza zehatzik, baina espero dut epe laburrean hala izatea. Eta gero, Baldorbako 5 udalekin dugu hitzarmena sinatuta, hain zuzen ere, Garinoain, Puello, Oloritz, Leotz eta Orisoain. Eta Baldorbako kasuan gure lana batez ere beraien agentzia edo Baldorbako garapenerako elkartearen bidez ari gera gauzatzen, eta hor ari gera egiten, orain bukatu gabe dagoena, jendeak bisita gidatu virtualak nolabait egiteko, teknologia batzuren bidez prestatzen. Iratiko trena, gaurko gaia, geure gaurko solaskidea Garazi López de Etxezarreta, Eusko Ikaskuntzako kidea. Kultur arloa izan da hemen Euskal Herria irratian, kulturaren aldizkaria, hotsezkoa, Eusko Ikaskuntzarekin elkarlanian egiten dugun saioa.